ondala la urte, erronka garrantzitsu bat geunken. Eta erronka hori izan, Markina Semendik Etxebarri doien zeizbidie eitxie. Eta oin esain geinke hemen, zeizbidie edo variantie errealitate bat dala. Eta errealitate bat da, bai, Markina Semengo udaletxi eta Bizkaiko Foru Aldundiaz, elkarlanien egon gazelako. Elkarlanien egon gaz proiektue gauzatzen, detailik ikusten, eta gero eskatu gontzen, mesedez, Aldanik eta Bizkorren aurrekontua onartzeko Bizkaiko Foru Aldundiaz, eta momentu honetan lizitazioen da, ilan 23 arte. Eta dana ondo badoie, uda hostien, ba, hasiko diez, zeizbidien, obrak gure herrixen. Eta obrak hasten dizen egin be, elkarlan hori sustatuko dugu eta jarraituko dugu elkarlanean, urrengo legealdixen, zeizbidie, bukatutzat emoteko. Zeizbidea esker, ba, bueno, Markina Semein barri bat amestu biko du. Zeren, hemen ikusten dozuen lez, erdigunetik kotxe pilue paseten diez, eta zeizbide indakuen, hemen dipazeten dan, euneko trafikuan, 43 ez, zeizbidetik jungo da. Eta horrek suposatuko esku, erregunetik, gutxi gora bera, 2600 kotxi kentzie. Eta holan lortuko dugu, herri jasangarri xau bat, eta bai, guraso zeinume askoz, lasai xau bizikoa. Eta herri barri bat, herri diferente bat amesteko, ba, bueno, bagoia hasi galanean, ikusitxe zeizbidie bazetorrela, ba, arkitekto batzukin gelditzu ginen, eurin idea batzuk hartu dugu zea da, eta zeizbidie egin ahala, gujungoaz, ideoiek lantzen eta ikusten herriguneko antolamendue zelan egituratzen dugun. Eta hause da gure estilu, Gure estilu da alkarraz berba egin, gauzak asun hartu, eta gero elkarlanean gauzak aurrera erun. Holan, Markina Semeindar danen bizikalidadie hobetu ingo dugu.